.eus domeinuak 10 urte bete ditu aurten. Apirilaren 15ean bete ziren 10 urte lehen .eus webgunea sareratu zenetik. Domeinuak .eus izan zen lehen webgune hura. Eta urte horretan bertan 2014an beste bi mugarri garrantzitsu ere izan ziren. Ekainaren 28an sareratu ziren lehenengo 92.eus aitzindariak eta abenduaren 3an aktibatu ziren beste 1292. Gaur egun 15.000 dira. Josu Gualiño.eus fundazioko zuzendaria, kaixo, ongi etorri. Kaixo. Tira, hazkundea etengabea da. Bai, egia esan da, bai. 10 urte hauetan izan da etengabe, pausoz pauso gora, eta albiste hona da hori. Egia esan da, gure sektorean, normalian, domeinuen sektorean, hazkunde izatea hori, gehiago horrelako montaña errusiar hauetako bat, eta gure izan da etengabeko jarraitze bat gora, ondo. Tira, ona da hori. Zerk eraman zintuzten .eus domeinua martxan jartzera? Bueno, behar bat, egia esan da, behar bat euskarari interneten sarean ikusgarritasuna emateko beharra, ez? Eta horretarako domeinua bada adierazpide nagusi bat, webgunei gehitzen zaion abizen bat delako. Bagento zen, historikoki, guk beti domeinuak ezagutu ditugu, garai hartan behintzat, ez? .com, .net, edo estatu izegozkienak .es eta .fr-lakoak, ez zegoen besterik, oso gutxi zeuden, baina 2000-garren hamarkada horren hasieran zabaldu egintzen esparru hori. Eta injustu 2006an katalanek .cat sortu zuten. Nik uste hori izan zalaia azken mugarri horrek ekarri zuela esatea, katalanek egin badute eta ate hori zabaltzeko aukera aldin bago guk zergatik ez. Beraz, 2006an aktibatu zen .eus domeinuaren beharroren eskaera, eta prozesu horrek eraman gitun, prozesu luze bat izan zen, egia esan da, ja 2014an lortu genuen arte gurea. Eta zeintzuk dira, .eus domeinuaren aldeko autua egin dutenak, zeintzuk dira 15.000 horiek? Nik esango nuke, era guztietako eta esparro guztietako enpresa, erakunde, elkarte eta norbanakoak direla. Guk aztertzen ditugu datu horiek, eta gure azterketaren arabera esaterako enpresak dira ia erdia, 15.000 horietatikan ia erdia, eta enpresataz hitz egiten dugunean, hitz egiten ari gara merkatari edo autonomo txikietaz, hitz egiten ari gara enpresa ertainetaz, eta baita munduan zehar dabiltzan multinazional handietaz ere bai, era guztietako enpresak ikus daitezke hor, baina hortaz gain, bai esan daiteke euskal gizartea erabat irudikatuta dagoela. Hezkuntza zentroak daude, administrazio publikoa daude, euskal edabide gehienak .eus arete, esaterako, ez? Beraz, esparru guztietan kokatzen da .eus, eta bai da nola daiteko euskal gizartearen adierazpide digitala zentzu horretan, trasladatzen da. Esparru guztietan aipatu duzu, eta mapari dagokionez nortasun digitalerako .eus aukeratu dutenak non daude? Mundu guztian. Azkenean .eus ez da domeinu geografiko bat, ez dago Euskal Herrira mugatuta. .eus bat erosi dezake Arrasateko dendari batek edo Silicon Valleyko multinazional batek. Beti ere Euskal komunitatearekin lotura bat adierazten badu horretarako, ez? Zentzortan argazkia esanguratsua da, domeinuen 10% edo Euskal Herritik kanpo daude registratuta. Daudelako, Euskal Herrian interes komertzialak, edo gure komunitatearekin harreman badutelako, edo euskaraz egiten dutelako multinazionalak, esan daiteke Google bat adibidez, edo Mercadona, Euskal Herrian saltokia dituna eta .eus erabiltzen duena, edo Euskal Herrira etorrita Euskal Herriko lurralde guztietatik. Eta hor, Euskal Herriko lurraldetara begiratzen dugunean, argazkia bai da desberdina, argazkia bai dauka ikuspegi soziolinguistiko bat. Ikusten dugu, Gipuzkoan eta Bizkaian presentzia handia daudela, baina hala ere lurralde guztietan dauka, iparraldean ere etengabe hasten da, Polikiago baino badoa, Nafarroan ere bai, beraz,
badago zabaldutan eta hemen. Ba hemen bertan, gu gauden puntu honetan bertan dago horietako bat, izan ere 2014ko ekainaren 28 hartan sareratu ziren lehen 100 puntu eusetako bat izan zen goiena. Horrela, kontatu du Iban Arantzabalek orduko ura. Eman beharreko pausotzat gogoratzen dut, ez horren beste aitzindari taldean izateagatik. Badu edabideak edo edabideok badu importantzia bat kasu horretan, baina esen norbera aitzindari izateko, ez bada aitzindari izan da, beste batzuei ere bidea irekitzeko. Egia da beste leku batzutan ere, estaturik gabeko hainbat lekutan gainera, baziar duela orduan horrelako kontuetan, eta puntu eusak ekartzen zuen zelabait beste komunitate izaera baten parte izatea. Gu izan gintezken .com, kooperatiba garelako, izan gintezken hasieran.net izan ginen, interneteko hasiera haietan, goiena.net izan ginen, edo izan gintezken .info, informazioa ematen dugulako, baina .eusek beste komunitate zentzu bat ematen zigun, eta gure ikuspuntutik bintzat, euskaratik egindako apustu bazen berriro. Eta apustu horretan gu ere egotea, oso garrantzitsua zen, geuretza lehenengo, eta ingurukoentzat gero. Komunitate horrek ematen du nor izateko aukera. Eta .eusek esango nuke hori ematen digula gainontzekoei. Badakit .eusen barruan euskaldunak eta euskaraz ere jarduten ez dutena badaudela, baina gehiengo euskalduna da 70% edola. Eta dagoeneko milaka batzuk dira .eusak. 82 hasierako haietatik 1282 izatera laster etorri ziren, eta hortik desente gehiago etorri da, ez dakit 15.000 inguru edola. Aukera ematen digu nor izate horretan talde zentzu bat ere izateko, eta Euskal Herria bere osotasunean marraztu izateko. Gainera, 70% euskeraz dena. Beraz horrek goienaren misio, balore eta gainontzekoekin bat egiten du. 0 kilometroko aero dirudi .eusek eta gainera kudeak eta oso gertuko daukagu, ezaguna gara geure artean, oso erraz komunikatzeko aukera ematen dugu, eta ez dago gure zerbitzariak ez daude ez dakin nun, ez daude jende horrek telefonotik deituta ere euskaraz atenditzen gaitu. Eta gainera ondo, kudeak eta on bat da .eus egiten ari dena, eta gainera animatzen ditut gainontzekoak ere .eusera pasatzera. Uste dut irabazi baino ez dela egiten. Gaur ez dut imaginatzen goiena .eusik gabe. Pentsatzen dut orduan hasieretan ez zela hain importantea, baina ikusiala zer den eta ikusiala batera egote honek zenbat bentaja edo zenbat aurrerapen dituen, euskaldun ondako, euskararen dako, gaurtik ez nuke imaginatuko. Hortxe, Iban Arantzabal goienako zuzendariak esandakoak, Josu, zer iruditzen? Bikain, ze hitzonak besteik ez ditu izan, eta egia esan da, nipan dator esaten dituen gauza askorekin, ez? Puntu eus gabe gaur egun internet imaginatzean itzatere zaila ditzateke, bai. Eta zer esango zenuke, zer gehitzen diola abizen horrek izenari? Horre, aipatu ditu hainbat gauza Ibanek. Bai, esango nuke gauza bat baino gehiago gehitzen dizkiola. Lehenengoa berak aipatu ditunak, ez? Komunitate digital baten parte izatea, euskarari ematen zaion bultzada, baino askotan galdetzen didate hori, ez? Ni .com baldin banaiz zergatik, .eus izateak ze onura emango dit, zergatik egin aldaketaren esfortzua, ez? Badaude arrazoiak bat, esan dakoa, komunitate horren parte izatea eta munduari esatea nor zaren eta nongoa zaren. .comeken ez dezu ezer esaten. Esaten duzun gauza bakarra, interneten nago. .eusekin esaten duzu, bai, interneten nago, euskaraz nago, euskal komunitatearen parte naiz. Hortaz aparte, .eus izateak baditu beste onura batzuk, gertutasunarena, Ibanek aipatu du, zerbitzu tekniko bat ematen dugu, deitzen digun bakoitzari arreta ematen diogu, laguntzen dugu, arazoa konpontzen, horrek, badu balio erantsi bat. Eta zibersegurtasunaren zaintza, guk garrantzia handia ematen diogu horri, eta .eus zareten guztien zaintza egiten dugu etengabe. Usten dugu .eus kalitatezko domeinu bat izan behar dela, eta legintzen gara, egunero aztertzen ditugu .eus diren 15.000 webgune horiek ikusteko inor erasotu izan den, ez den izan, eta arazo badagoen kasuetan abisatu eta konpontzen laguntzen dugu, beraz, badaude balio erantziak merezi dutenak. Eta dudabarik euskara, ez da? Euskarari egiten dion ekarpena. Euskararen presentzia normalizatzen, handitzen, aktibatzen, zertan laguntzen du? Zeintzuk dira datuak? Datuak, Ibanek aipatu du momentu batean, 15.000 webgune baldin badira gaur egun .eus, horietatik 75% euskaraz dago.
konparatuta beste gainontzeko domeinuekin aldea izugarria da, ez? Bataz beste Euskal Herrian dagoen interneten 16% edo da olako euskaraz. Gure kasuan 75% da. Eta ez hori bakarrik, euskarari presentzia bat ematen dio, presentzia internetan, itsaso zabal horretan, euskarak badu bere nortasun propioa, baina .eusera etortzen diren horiek, euskaraz etortzen ez diren horiek ere, gure lana egiten dugu, eta nik usten dut beraiek ere implikatuta sentitzen direla, pixkanaka euskarara etortzeko. Guk ematen diozkiogu tresnak, ematen digu itzultzaile automatiko bat doan, webune itzultzeko eta bar, baina ikusita pixka eta auzo batera bizitzea zoazenean bezala, zure auzokide guztiak euskalduna baldin badira, zuk ere egiten dezu alegintxoa, eta nik usten dut pixkanaka hori lortzea dela gure helburua baita ere, .eusera etortzen diren horiek guztiak euskaraz egiten az daitezen, eta euskarari toki gehiago egitea zarean. Aipatu duzu zibersegurtasunaren gaia, eta aipatu nahi nukenik adimen artifiziala ere, horretan ere ari delako normalizatzen ez da apurka-apurka euskararen erabilera. Bai, azkenean euskara normalizatzea esan nahi du eremu berri guztietara iristea. Eta adimen artifiziala da gaur egun eremu garrantzitsuetako bat. Adimen artifizialean euskararentzat tresnak garatzen ari dira, tresna garrantzitsuak. Oentxe aipatu dut itzultzaile automatikoa, Elhuyarrek garatutakoa, integratu dugu .eusen erabiltzaile guztiek doan erabilial izateko. Baina ez bakarrikan Euskal Herritikan, zorionez, orain arte esaten genuen beti euskarak adimen artifizialean eta teknologia aurreratu hauetan toki izango badu guk garatu beharko dugu. Ikusten ari garaia ChatGPT bezalako teknologiek ere berariaz euskaraz egiten dutela. Beraz, bagoaz horruntz eta euskarak bere tokia dauka eta esan behar du. Aipatu dugu lehen ez da zaila dela gaurko egunetik, gaurko ikuspegitik beberen .eus bariko interneta imaginatzea. Eredu da mundu mailan? Bai, esan da, bai, bada eredu, gaizki dago guk esatea, seguruenik, baino eredu da, kudeaketa eredu desberdina duelako batez ere. Kontutan izan .com, hitz egiten dugunean, eta .net, eta .info, lehen Ibanek aipatu ditu, ez? Hoi guztiak enpresa pribatuek kudeatzen dituzte, eta enpresa pribatuak azkenean dirua irabazteko daude. Beraz, domeinuaren gaineko zerbitzu ematen dute, baina oinarrizko zerbitzu bat ahalik eta irabazi margina handiena izateko. Zer gertatzen da .eusekin? Irabazi asmorik gabeko fundazioa da gara, komunitate baten parte gara, eta gure helburua da gure komunitateak ahalik eta garapen handiena izatea. Ondorioz, .eusek domeinuaren inguruan eraiki dituen zibersegurtasuna bezalako zerbitzuak, edo beste erabateko balioak, eredu bezala jotzen dira. Ni orentxe aurreko astean Bruselan egon nintzen, deitu ninduten, zibersegurtasuneko konferentzi garrantzitsuenetako batean .eus zelako aurkeztu nahi zuten zibersegurtasun eredua. Eta justu nire aurretik hitz egin zuen pertsonari galdetu zioten, zuretzat zein da eredurik onena zibersegurtasunean. Eta berak ez nuen ezagutzen eta harrituta gelditu nintzen, holandez bat zan, esan zuen, nik .eus hartzen dut eredutzat. Beraz, ikusten duzu, men egiten dugun lana gure txikiari begira, komunitati bat zaintzeari dagokionez, hizkuntza bat garatzeari dagokionez, eta horrek domeinuen kalitatea guretzat oso garrantzitsua denez, bihurtzen du .eus eredu beste eremu batzutan ere, bai, eta pozik gaude horrekin. Domeinuaz berari buruz ari gara hizketan, 10 urte bete bituelako aurten, baina .eus fundazio bada, eta tira, horre badago ez da, ekosistema bat fundazio horren baitan. Nortzuk osatzen duzu ekosistema hori eta ze helbururekin? Bueno, .eus fundazioa irabazi asmorik gabeko erakunde bada, eta horren atzean daude, irabazi asmorik gabeko horret euskararen garapenari bultzatu nahi dioten euskara, kultura eta teknologiaren inguruko eragile nagusiak, ez? 50 piko eragile daude, gaur egun patronatuan aurki daitezke, kontseilua, Euskaltzaindia edo EHU bezalako eragileak, eta hauek dira azkenean bermatzen dutenak .eusen egiten dugun lana, jatorrizko helburuari erantzutea.
Tira, bukatzen joate aldera, aipatu dugu, urte-urren borobila urtengoa, eta hori baliatuz, eskaintza berezia luzatu duzu, ez da, jende gehiago animatu dadin, .eus dominurako jauzia ematera, konta egozu. Bai, 10 urte betetzen ditu aurten .eusek, eta esan genuen, 10 zenbaki borobila izan da, egin dezagun esfortzu bat, beraz, urte guztian zehar domeinua 10 eurotan jarri dugu, edo zein erabiltzaileek, oraindik egin ez badu aldaketa hori, edo gehitu ez badio bere webguneari .eusa, ze hori ere badaukera bat, esatea, ni .com naiz, ez dut aldatu nahi, esfortzua suposatzen dela, baino .eus gehitu daiteke, elkar bizitza bat posible da, 10 euroan erosketa hori egiteko, eta pixkanaka .eusera etortzen joateko. Eta, zeintzu bira aurrera begirako asmoak? Aurrera begirako asmoak, azkenean, gu beti esaten dugu .eus bera ez dela helburua. .eus tresna badela, eta tresna honek laguntzen duela euskara garatzen eta gizarte digital euskaldun hobeago bat izaten. Hori da gure fundazioen helburua, ez? Beraz, aurrera begirako asmoak horruntz doaz, .eus indartsuago bat izatea, .eus hobe bat izatea, eta horrekin, eta martxan ditugun beste hainbat proiekturekin, ze fundazioan baditugu beste hainbat proiektu, pixkanaka elkarrekin gizarte digital hobe bat euskaldunagoa, anitzagoa eraikitzea, horrantz goaz. Eta ia 10 urte barru, hemen gauden beste ez dakizema 1000 domeinutaz hitz egiten eta arrakasta gehiago hitz egiten. Bala izan bedi, Josu Ualiño .eus fundazioko zuzendaria, eskerrik asko, gurera etorri izanagatik, eta urte hurren on. Eskerrik asko.